Mikel Iruziaga ezkutatzen da Inun izenaren atzean. Bilbon bizien zornotzarra da bera, eta Ingurak izena darama kaleratu duen disko berriak. Bilboko itsasadarrean den ontzi museoan egin dugu hitzordua berarekin, Aingur eta Kate artean. Doinu zera bat aldatu eta Zarautz herrira egin dugu bisita eskasti taldea ezagutzeko. Taldeak Je izeneko diskoak kaleratu berri du Baga musika ideiak diskoetxaren babesean. 13 urteko musikabidean kaleratzen duten iraupen luzeko 3. da. Bertan, rock alternatiboa, popa, india eta funkan hasten dira 13 kantuetan zehar. Geroko bideak oraintxe arnasten, nabil banabil gezurrako betzen, atzoko akatsak biharko gordetzen. Zergatik negarregin, zergatik. Bilboko itsasadarrean egin du zita Inun musikariarekin. Aingurak izena darama argitaratu duen estudioko 3. emaitzak eta Kresalusaia nabaria da. Bakarka abiatu zuen musikabidea Inunek, eta egun alboan banda bat duen arren, bakarkare arituko da zenbait emanaldietan. Kantu gozoak lantzen ditu, folk erritmoetatik pop giroetara bidaiatzen duten melodia politak. Arratsalde Mikel. Arratsaldeon. Arratsaldeon Inun. Alan ekarri. Bueno, Bilbon bizien zornotzarra. Hori da. Eta Bilbotartua. Eskutartean, disko berria, zure musika ibibideko 3. diskoa, Aingurak izenekoa, horregatik bildu gara txoko honetan, Bilboko txoko eder honetan, on Aingurak hemen daude, Kateak hemen daude, eta horren inguruan arituko gara datozen minutuetan. Jo gaitezen zuzenean gaur egungo egoerara, diskoa orain gutxi kaleratu duzu, Aingurek izan du, zure ibilbideko 3. lana da, eta autoekoizpen bidez ikusi du argia. Zer dakar disko honek aurreko bilaketzakarrena? Evoluzio bat egon da. Oindala 3 urte hasi nintzen diskoak kaleratzen, eta hor, ikasi egiten da, kantak egiten, hobetu egiten, eta grabatzen, eta hor bai egon da nik uste dut musikalki, batez ere soinu aldeetik eta evoluzio bat, nik bai igertzen dut behintzat. Jo dezagun lehen garai horietara, bakarlari bezala hasten zaren momentuan, entsegu batzuk egin, imagina zure etxeko egon gelan eta horrela, eta azaltzen zara publikora berreginez izeneko disko batekin, zuk bakarrik grabatu zenuena, Luper eta bestelako tramankuluen bidez. Disko bilduzu batzen, zure astapeneko hori, zer oroitzapen dituzu orain? Oso onak. Hor, bai, orain begiratzen dut apurtxu bete zera, ez da jartzen naiz epe horretan, eta bai, nahiko ausarta izan nintzen, zuzenean grabatu neban, toma ezberdinak hartu ziren, baina azkenean zuzenean grabatu nuen, 2 egunetan, eta tensiñoko egunak izan ziren, baina oso gustora geratu nintzen egindako lanagaz, eta gaur egun entzuten dute berreginez diskoa, eta ikusten dut egun horietako, eta ez da egin nabaritzen dut zerbait berezia, zuzenean grabatzen denean zerbait, hor badago nabaiteko txispa berezi bat. Disko horrekin zuzeneko desente eskaini zenituen, pixka zure izena zabaltzen joan zen, eta horrek eman zizun bide 2 urte beranduago, dan nola diskoa grabatzeko. Luperrak ez zauden ja horren beste, ez zauden nagusiki, eta beste formato bateko banda batez azaltzen zara, Euskal Herriko poetek egindako hitzak musikatuz. Hori da.
Danolak dauka beste kolore bat, ezberdina, era bat desberdina. Berreginez diskoa basatiagoa da, eta hau landuagoa, ezta? Euskal idazleen poemak hartzen ditut, musikatu egiten ditut, eta gero ere musikalki, produkzioa landuagoa da. Hori aurkitzen dugu Danolan. Eta iristen gara Aingurak izeneko disko honetara, non agian badaude lehenengo diskoko gauz batzuk, pasarte basati batzuk zoa aipatu zen badira, badira ere poema musikatuak, eta badira gauza berriak ere, askoz ere jantziagoa dator musikalki, banda baten presentzia nabaritzen da gehiago. Hasieratik pentsatu zenuen disko hori banda formatuko disko izango zela? Ez bereziki. Hori denporak, ez dakit, momentuen datozen erabakiak dira. Ez totaldez aurretik planifikazio handiarekin gauzak prestatzen. Datorren moduan etorri da, eta diskoak nik esaten dut direzela holango, tak, iluminazio momentuak, ez, dinosu, badauzkat kanta hauek grabatzera, honekin zerbait egitera, eta kasu horretan, ja behin erabakitzen dozunean zenbat kanta egin, tal, hor agertzen da, metodoa ere, ez, nola egingo du da, taldearekin, ez, bai, eta momentuan erabakitzen da. Zure etxean egindako lehen zirriborroetatik, gero estudioan grabatu zen azken emaitzara, asko aldatu dira kantak? Neurri batean bai, struktura beti dago hor, azkenean, disko honetan badaude, lagun eta lagunen beste testoak, eta nireak ere badaude. Eta horiekin egin dudana da, kantak egin oso modu, strukturak landu, eta gero, estudioa sartzen zarenean eta jazten zara gauzak gehiago instrumentu ezberdinekin eta gauzak gehiago janzten. Orduan, zentzu batean badago aldea, hor, zuk esan duzun lehenengo zirriborroetatik gero emaitza finalera. Azken urteetan nahiko modan jarri da, nahiko ohikoa da musikariek poeten eta idazleen hitzak hartu eta horiekin kantuak egitea. Zure bigarren diskoa monografikoa zen hor esan dezakegu horren inguruan. Honakon ere badira zenbait kantu esaterako Inigo Astizena eta beste hainbat. Eta esan daiteke, nola ikusten duzu zuk agiez, zuk egindako hitzak alde batetik eta bestetik zuk aukeratutako hitz batzuk, zuri emandako hitz batzuen arteko oreka. Zuk egindako hitzak zureak dira, zuk idatzi dituzu barnetik, kanpotik etortzen diren hitzak, nola asimilatzen ditu musikari batek? Nik ezin dut abestu sentitzen ez dudan letra bat edo sinistu egin behar dut letra hori. Eta horregaitik, ezberdina da. Norberak egindako letrak edo beste batek egindako letrak ezberdinak dira, baina azkenan nik aukeratu egiten ditu testo horiek. Orduan, azkenan nik aukeratzen ditudanez, ni identifikatuta sentitzen naiz testo horiekin. Beraz ez zait bat ere komplikatu egiten horiek abestea. Eta gainera kasu honetan, Inigo Astizen kasuan eta Iñaki Mendizabalen kasuan, kasu honetan ez dira izan euren poemak eta nik hartu eta musikatu egin ditu dela, baizik eta nik melodia batzuk nituen eta eurek egokitu egin dituzte, beraz, oraindik eta erosoagoa, edo oraindik eta naturalagoa izan daitekena niretzako. Beraz, esan dakoa, ez da naiz eta ezberdina izan, nik neure egiten dodazenez, neureak dira, edo neure izango baziran bezala hartzen dituz. Kontrapuntuan, nola hartzen dute bereiek idatzitako hitz batzuk, musikatuak ikustea gero? Segurazki, askok eta askok ez dute inoiz pentsatuko, eta zure kasua, igual zu pop eta folk musikaren inguruan zabiltzelako, baina sarriren kantuak o sarriren hitzak pasa dira rocketik, popetik, metaletik, heavytik, musika talde asko erabili izan dituzte poeten hitzak, non agian kantuak ere, hitzak ere ez du eramaten horretara, komplikatua da, ez? Komplikatua da, ere badakizu poemak norberak ulertzen dauzen moduan, ezta? Poema batzuk oso, testo batzuk oso, definituak daude esango den dukez, baina beste batzuk, interpretatiboak izan daitezke, horregaitik agian, poema batek izan ditzake hainbat bersio diferente, ezta? Horren inguruan hori esango nuke. Diskoa dagoeneko aurkeztu duzu, Kafe Antzokien eskaini zenuen kontzertu batean, Loraldia ekimenaren barnean, eta emanaldi horretan esan dezakegu banda polit bat osatu zuela zure inguruan, diskoa grabatu duten hainbat musikari, gehi beste hainbat ere egon ziren emanaldi horretan. Nola joan zen? Bikain, ez esango zut, ezta? Baina egia esan gustora, eta nik pentsetan dut jentea oso gustora geratu zela, hori da nire sensazioa, ezta?
aurkezpen kontzertu baten ondo lantzen dozu kontzertu hori, musikariak, momentu tensio punto bat egoten da, eta hori hona behi izaten da, eta normalean nik aurkezpen kontzertuak, sortea, ez dakit sortea gaitik edo, baina esan oso ondo atera dira, gustora atera gana gainera musikario guztiok. Normalean gainera musikario geratzen garenean gustora, benetan gustora, normalean publikoa ere gustora geratzen da. Diskoan aipatu dugu, jantziagoa datorrela honako diskoa, musikalki askoz ere gauza gehiago daude, o behintzat dauden gauzak landuagoak daudela esan daiteke, eta nahi nabarmenduko nuke agian trompetaren presentzia bat kantuetan oso polita, ez? Bai, ikusten eban nik trompeta. Bandan ez dugu erabiltzen aizerik, ez dugu erabiltzen ez trompetarik, ez olangorik normalean orain arte esan nahi dut, baina nik diskonetan bai ikusten ebazan kanta batzuk trompeta bategaz. Eta, lagun bat daukat oso ondo jotzen da trompeta, eta holango lagunek eukin eskero erabili hartu egin behar dira eta proiektuan sartu. Eta nik uste, asmatu egin dugula sonoridade horrekin, bai. Diskoa kaleran duzuia, dagoeneko aurkezpen batzuk egin dituzu, zintzu dira zure asmoak hemendik aurrera? Ni noa, kiroletako futbolistek eta esaten bezala partido a partido. Horrela joaten naiz, bai, normalean ez daukasunean nola espektatiba handirik, gero gauza ederrak aurkitzeko askoz be posibilitate gehiago dituzu. Nik egia esan musikan, hasi nintzenetik, enuen nolan espektatiba handirik, eta egia esan aurkitu ditudan gauzak zoragarriak izan dira, lagun jente asko ezagutu dut, leku ezberdinak, eta sentsazio oso onak bizi izan ditut. Orduan, espektatibak, azkenean beti da, gero eta ezagunagoa izatea, baina esandakoa, lar gora begitu gabe, disfrutatu, batez ere niri gehien kezkatzen nagoena, edo gehien zentratzen naiz, disfrutatzen. Ez badu disfrutatzen, gelditu egiten naiz, eta zer gertatzen da hemen. Eta batez ere horretan zentratzen naiz. Hau ez doa errekan bera, hau hain gura da. Errekara jaurti eta bertan ondoratu da. Bertan hartuko dulu, bertan hartuko. Aingurak ditu diozu diskoari, hemen gaude kate batzuen gainean eserita. Asko aingurantzen den pertsona zarazu, o beti behar dituzu gauz berriak edo? Aingura behondo dago oreka hori, ez da? Baina beti ginbozuz lurrak, lurrean, oinak lurrean, baina gero bili behar zara bai gora begira, ez da? Eta gauza diferenteak probatzen, niri gustatzen zait, gauza musika ezberdina entzutea, gauza ezberdinak probatzea. Kantautorea naiz, baina nire musika bez, eta holan kantautore klasiko batena, bai ikusten dira ñabardura ezberdinak. Beraz, lekuan bai, ondo finkatuta, baina gora begira eta lekuetara begira. Ederki, gu asko gozatu dugu zure diskoa entzuten, imaginatzen dut ere zu gozatzen ari zalera orain zuzenean aurkezten, besterik gabe, topatuko gara, hor nun bait. Oso ondo, eskerrik asko, bai zeuri. Bertan hartuko du. Bizi berri ditugu, argi ilun eta zarro gaude. Eskasti taldeko kideekin egin dut hitzordua Zarautzen.
8 musikaliz osatua dago banda, eta Makin, Aitor, Xabier eta Iker aritu dira gurekin talde osoren izenean. Berriki, J izeneko diskoa kreatu dute, taldearen musikabidean 3. emaitza. Musikalki, koktelera koloretsua da beraiena, non zaila egiten den ere muzeatz batean sailkatzea, eta horrek nortasuna ematen dio taldeari. Maskarak diskoarekin alderatuz, musika territorio berrietan murgiltzen da Eskasti taldea, eta grabaketa prozesua ere ezberdina izan da. Azkenean, lehenengo diska nigo izan zana bai izan pixkat eska erritmotik pixka puskatu nahi genula, eta ni uste hor bat zegoela kanta batzuk eta puntu batzuk pixkat eska hori puskatzen nahi zela, eta ni uste urtean poderioz aldaketa hori geroz eta gehiago formatzen junda. Eta diskotan hori ni uste garbi reflejatu dela. Musikalki garapen handia izan duen taldea da Eskasti. Izenari erraparatuz, eskagiro festazaleetan abiatu zuten musikabidea. Denboraren poderioz, erritmoak aldatu eta garatu egin dira. Areagotu dugu estiloan, irutzaigu gure bidia genula Maskarak diskoekin eta hortan sakonduna izan dugu. Grabatzeko momentuan grabaketa prozesua ere desberdina izan da Maskarakiko. Denbora gehiago hartu dugu, estudio bat hartu izan dugu guretzako, Inaut Gaztainagan estudioa. 2 fasetan grabatu dugu, hortan ere desberdina izan da. Eta ez dakit, lano askotan izan da desberdina, baina berez ere batzu dugu. Beste talde asko bezala, taldeak eskaizkiak barneratu zituen izenean bere estapenetan. Egun, musikalki erabat aldenduta daude musika ere morretatik, eta talde izenak gaur egun den Eskasti ulertzeko oztopo bilakatu den galdegin diegu. Bai, nik uste, gu ikusteagat datorren norbaitek pentsatu zake eska musika lantzen duela oraindik ere, eta, ahulgune bat izan ziteken noizbait, baina saiatu behar gure jardunarekin eta transmitiu nahi izan duen mezuakin, pixkat hori irauli horrei buelta eman, eta gu ikuste datorren jende horrei sorpresa bat eman, eta ikusi eskatik harago gure estilua aurkitzen asmatu deula, o saiatu gela bintzat, eta harritzen saiatu gela, ikuste datorrean edo zein harritzen saiatu gela eta fuskatzen aurretik indako guztiak edo. Musikalki norabide berrietan murgildu da taldea, giro funkiak gora egin dute, eta elektronikak ere presentzia handiagoa du. Ez dakit norabidea zein da, baina bai nahi genitule igual esperimentatu elektronika ambituan zoze, kantun batin eta proiektu batzuk zeuden rekordeta ordenadorian, horri buruz eta elektronika estiloan pixkat landuta, eta ez ginen gehiegi sartu hori egiten, azkenean kantuak eta elektronikoa dianak motxa dira, baina ez dakit da. Proba bat bakarrikan, pixkat zozertan saltzeatzea izan zen, ez dakit hemendik aurrera hortan joko deun. Igual, horrengoa rock estilua o pop estilua gehi izango, ez da egia zean ez dakigu, baina ata zaiguna. Guk ez dugu inorei ezer zor zentu hortan, orduan gure buruakin koherent izaten saiatzea eta gustatzen zaizkigun estiluak nazten ahalegintzea eta ahalik eta ondoen iten hori, eta zuk esan bezala, ez dut disko ari bat bai eduki dezake, baina ez da disko mokoen egan nire ustetan, eta kanta batetik bestea aldaketa izugarria da, eta estilo hainbat nazten saiatu dut. Ja diskoa Einaut Gaztainagarekin grabatu dute Gaztain estudioetan. Teknikariaren aukeraketarekin asmatu delakoan daude. Behin nien kantu bat grabatu ETV-entzako izan zena hiru izan da. Hori kantu hori estudioan grabatu genuen eta bertan ahaztu zan hori, baina bakarra izan zen guztiz behakin lan egin izan genuen. Gero hurrengo elkarren genuen, Maskarak elkarren grabatu zan hori, baina Einautekin beti guztua, behar etorri izan produzitzea Maskarakekoa,
Eta gero beste kantu bat genuen baita ere, sueltua, Einauten estudioan grabatuta, eta esan, bueno, uste garaia dela Einautekin disko oso bat iteko, behakin guztua sentitzen ginen komodo, eta hori, sin más, nik uste lagun bezala eta ekoizle bezala beti gure onduan egon dela, eta ez genuen duda eduki hortan, ez? Eta Einautei aukera genien da. Musikalki ez da erresa eskasti taldea definitzea. Kantu batean, inguru arroz batean sentitzen direla aipatzen dute. Musikalki ere, taldeak ez du ere museatz bat. Bai, hainbaten irudikatzen da hori abestiak, ez? Bestako hainbat aspektuan ere sentitzekean horbea hola, baina bai, eskasti bandapean nik uste hori oso klasifikatuta azkaun musika estilo ohikoak dianak Euskal Herrian, hortatik aparte nahi genuela kokatu gure burua, eta saiatu gehala hor, estiloen mugan kokatzen pixkar, eta hor zerritu gaurkitzen eta gure seilua lantzen bestiak markatzen dutetik kanpo, ez? Hori izan dara pixkat gure abstrakzio lana edo ez, oso sailkapen oso klasiko batetik atea eta fusionatu bildurri gabe, aski izan eta hor pasatu da. Bai eduki deula sensazioa pixkat, ez dakaula gure estena batzutan. Hori da, igual gure herrian edo herritikan gertu dauden herritan oso, nik uste maitatu sentitzea gara, Nik uste hemen inguruan, bai ez, ni oso guztu da, baina jute baldin maga, ez dakit, ez gaude ohiko festivaletan igual, o beste ez dakit. Lista de reprodukzio bat ikustezunean, reprodukzio lista bat hemen Euskal Taldean askotan gu ez gaude, olako puntu askotan gertatzen zaigu, ostras, honeako eta txarreako, baina ez dakit. Bai, gertatu izan zaigu, ez egokia leku ez. Eskasti taldea 8 musikariz osatua dago. Taldean nola antolatzen diren jakina izan dugu. Bueno, nahiko lan. Bi prozesu ezberdin, kantuak sortzia eta ensaiatzen apixat bi prozesu ezberdin, gaur egun bi prozesu ezberdin. Ensaiatzeko orduan, azkenean jende, ordutegi aldetik zaitasun gehien azkainan arabera finkatzen ditugu azteko ensaioak. Eta gero sorkuntza aldetik adioz disko honetako beste etxeko lanak etorri dira, ez? Makine egin du musika aldetikan etxean lan pilo bat, eta gero hori, gaur egun dazkan baliabideak aprobetxatuta internetez, bat abestiai partekatuz eta entzunez eta pixkat kantak horrela jungea eraikitzen. Bai, gero igual lokalean kantuku batzuk forma mandio danen artean lokalean, beste batzutako igual denboa ez edukita estudioan bertan inde hori, baina ez dakit. Eta gero ensaioako hori, gero eta zailtasun gehiago. Bakoitzan lanak eta juntatzea, sortzi ez da gexak. Baina, nahi izan ezkeo. Diskoa talderen estudioko 3. emaitza da. Zuzenekoan azken diskoak presentzia handia duen arren, betiko klasikoak jotzea ere gustoko du bandak. Klasiko batzuk bazkau, betikoak txorimaloa eta gakoak, baina esaiatzea pixkare bai, oain aurkezpen kontzertu hauetan berriak bai sartzen, ez? Berriak, disko hau aurkezten orduan pixkat horiek, eta gero, jungo moldatzen. Nik uste badaudela kantu batzuk zuzenean gehiago funtzionatu buenak, beste batzu baino, eta horiek bilatzen saiatzea eta gero pixkat horiek mantenduz, igual orden bat aldatuz o lo que sea, baina, show bat nahiko preparagoa izaten saiatzea, ez improvisagoa momentuan, eta ez dakit. Eta nik uste lan berria edo momentuko lanai indarra ematen beti saiatzea gala, ez? Nik uste, zerbaitiaitik plazaretu deula lan hori, benetan sentitze deulako hori nahi deula atea, eta kontzertutan askotan lan horrei garrantzi, merezidun garrantzi hori emate deula, eta... Baina, adibidez taldeak setlista 5 minutu lehen egite buenak, gu ez gauketakoak. Normalean,
ikuste du komodo sentitze gala setlist batekin, o funtzionatzen haste zaigula kanta batetik beste kantara igual ititugu, ez dakit, juntau ititugu, parte instrumentala sartze ditugu bestetan ez daudenak eta, bez ez daudenak edo sortze ditugu zuzenetako konkretuki, edo, bai, banetik ite dugu pixkat.